Benetako ondarpio bat, porlanesko satixak, adreiluak, lehengo arlausen satixak, plastikozko babes hauek ibiltzen dienak markatzeko eta hori bat jaso dugu. Freskagarri eta zerbezen eta lata asko, botella, txutxe boltza. Trasto desente ikusitxu, así que bai, txatarra, patinatu ikusi bai, ikusi plastikue, eta daneti pixka bai. Debagoienean errekak bizi egitasmoaren bueltan, Baiarako herrietan errekak garbitzera jaitsi dira herritarrak. Atxabaltan egin dugu lehenengo hitzordua, plazan batu dira eta 3 gunetan banatuta ari dira errekak garbitzen. Mikel, gaur Atxabaltako plazan batu zarie, taldetan banatu eta nora fango zarie garbiketa itxera? Uste dugu fango garela ez da ziur edo futbol zela ingurura, baloiak hartzera, edo unibertsitate ingurura apuntiak hartzen, ez dakigu. Reklamo derra da, ez da? Ibarra ingurura fatia umiak behintzat, gureko daue, baloien bila fatia. Hori da anzuelua, jartzia umiei erreka garbitzen fateko, abertzen baloi topetan ditugun eta horrekin egizazan animetan die. Zer horrik ikusten duzu, zikin egongo dala errekia? Bai, baina pena da, aurreko unetan eurixein dauenez, zura errekia pixkat haunditxute dau, eta ezin izango nahi beste jaso, baina beste urte batzutan egon gare bai eta pila bat asko dau jasotzeko. Atxabaltan dana errekara jeisteko, samur dau, ero ez? Ez dago oso samur, baina eskira batzuk eta erabilitzugu, jarri ditugu ja punto batzuk bajetako eta moldatuko gare. Guzti-guzteina bukatuko gela ikusten dut eta a ber zer. Danel, zu bai animau zara, erreka garbiketara, gogotxu. Bai, egisa zan esperientza berria, eta probatzera ber nola pasatzen duen eta asko garbitzen duen edo ez. Prest etorri zara, zeinekin etorri zara una plazara elkartzonetara? Etorri naz Kurtzebarri eskolatik, nire lagunekin, kuadriakoekin, danok batera ber, esperientza hau bizitzera. Egisa zan, espero nahuen baino gehiago etorri die. Nik espero nahuen bakarrik DBH-ko gauza bat izatia, baina ikusiot jente asko apuntatu dela, irakasliek, segarren mailakoak, lehenengo mailakoak eta lan, eta jente nahikotxo apuntatu da, hemen atzetik uste ditugu, eta bai. Eskola publikokoak, pixka bat herrian antolatzen dien ekimenetan parte hartzea sustatu asmoz, lusatu genien DBH batetik, DBH laurako ikasle guztiei, hemen atzean ikusten dianak batzuk LH-koak ere badia, baina bai, hemen gehiengoak DBH irukoak, baitare gaztelekutik ere sustatu dute hau, eta bilan artean lortu ditugu DBH lauko batzuk, DBH bateko batzuk, bai, 12 eta 16 urte tartekoak. Lehenengo aldiz? Ez, bigarrena. Bigarrena? Igaz bebilizitzien orduan? Bai. Eta, asko garbitzu zabien? Bai, piat. Ni zen ustea igaz jolasien ibilizitziela eta uretan... Ni hau da lehenengo aldizia. Zeurie? Bigarrena. Bigarrena. Eta asko garbitzu zaben igaz? Bastante. Bastante. Eta garbe asko garbiketako asmoz? Bai. Disfruta, bale? Eta, jolastu, bai, bale? Bale. aurten
neok urti esan dugu, animoiko erreki garbitzen da pixket errixei itxura eleganti bat emuten errekiai. Eurixein jau eta, bueno, errekia be altu aurrik ikusten da. Segun ze txokotan zaila izango da garbiketi, ez da? Bueno, hori aipatu daue ametik, urdexentekin datorrela, eta, bueno, ikusiko. Igual pixkat bustingo gaur da, euraldixe ez dago lan bustitzeko modukue, baina, bueno, zehose egingo. Eta Eskoriatzara ere etorri gara, hemen ere erreka garbiketa egiten ari direlako. Bi eremutan banatu dira, batzuk hemen Santa Marina ingurutik, Alberja Sarran ingurutik bera jetxiko dira, beste batzuk aldiz, museo paretik, intxaurtxu eta inguruak garbituko dituzte. Eskoitzara etorri gare, saioa, kuadriatxoa batu zari Eskoitzan, zela banatu zari? Gazenok bi taldeen ditugu eta batzuk sartuko gare hemen garbitokitik eta beste batzuk sartuko dio rintxaurtxo eta aldian. Ura injau egunotan eta samurrezte izango, errekia garbiketi ez da? Ez dakit guzetokoko dugun, ez dakit guk zerbait eukiko dugun edo arrasatekoak ibiliko dien Eskoitzan egondako zabor guztiak jasotzen, ez dakigu. Eskoitzan gaina badao berezitxasun bat, ura be analizoko zuelako, kalidadia ikusteko ez da? Bai, bueno, izango da analizi nahiko simple bat, baina, bueno, beti errekia ikusten dut, eta beti pentsetan da oso zikin dauela eta oso ez dakiz zer, da, bueno, badaz gauzatxo batzuk aztertzeko, emongo dozkoena, piztatxo bat jakiteko, ondo dauen, edo ez dauen ondo, edo zela dauen. Bueno, honen politena da, azkenin herritar talde bat dauela honen atzetik. Udala laguntzen da, baina herritarrak da honen atzetik, orduan hori oso politxa da, euren gandik urten dako zerbait, eta gero gainera oso ondo pasetan dago hemen errekara sartu. Eta ez dauku askotan ez dugu ikitzen aukeria sartu eta gozatzeko, ez? Lehengo aldi zato ziena? Bai. Eta gogo zeuze? Bai. Zer topako zu Eskoitzako errekan? Zabor asko. Zabor asko? Bai. Esan duzta txoritxo bate gainera, Eskoitzan ura be analiza binbio zuela, aber uran kalidadia onan edo ez, hola da? Bai, eta zelan analiza biozua? Pote batzuk, eta da pastilla bat, sartzen dugu ura, eta segun ze kolore bihurtzen den ura, da bere kalitatea zein dan. Ona etxarra da. Ondo preparatuta etorri zarela ikusten dut, katiuskekin, poltzekin, guantiekin, lehengo aldize zatozie erreka garbiketara? Bai. Baina nik inagoen iramatan nire arrebakin erreka baten elorretan garbituen gauen. Eta topagoan bastante plastiko. Zuia usolanien eta erreka garbiketan ja badakitzu zer dan eta preparatuta zatoz orduen. Bueno, zer espero duzu topetia? Motorrak, plastikuak, zer? Plastikoa. Eta igual arratoi bat. Eta zelako esperientzia zuretako erreka garbiketena? Hombre, erreki garbi mantendu dira, porque eske jentia goten da txerrekeixa, eta hori lotzagarrixa da azkenean, ez? Erreki garbi mantendu dira, hori gisa da, porque azkeneko ura kontamino itzen da eta gauza asko, eta hori zinez gaitza da, ez? Eskoitzan dana dela, parte hartzea zelako izaten da, honi izaten da? Bai, hombre, jentia zanbakoa zan geixo be, gustora. Bolan esatituko ginen, batzu dorleta, beste batzuek unibertsatik gorotza, hogeta bat uste junta dela gaurkoan, eta, baina horrengo urterako ustako xatan, jente isotortia. Ze topa duzu egingoz, Eskoitzako errekan? Guztaiak, latak eta... Plastikoa. Plastiko asko bai? Bergaran bestalde, seminarixoko patiuan dabitz sakarrak batzen. Urtero bezala oso ondo ibili gara, baina urtero lez, sakar desentetara dugu. Espero ginduana baino gehiago. Eremutan banatuta, jente asko batu zari lehengo orduan purtsu bat banatzeko gero? Bai, hemen gu erdigunean ginen, eta gisa da erdiguneko guztiok bi taldetan banatu gazela, eskina batetik bestera gerturatzen junga poliki-poliki, eta erdigunean sakar bastante tamalez, alde batetik ondo, baina
beste batetik tamalez afgar pila bat batu dugu. Zer eremutan ibili zara? Parkian umiekin da egon gan, azkenengo urteetan bezala, txikitzu egin, labakin da joan nahi zara. Errekia eta bazterrak garbitzu bai, baina umientzat bai, bada, apurtxo bat divertitzeko, eta herriko bazterrak beste modu baten ikusteko bai aukeria be sortatzen dago, ezta? Hori da, han askotan ibiltzen die jolasian eta, baina beste modu batera ikusteko, ez? Zer moduz joan dago iza? Hasieran pixkat hasia ebrisa, baina ondo. Goiti bera sari busti, ezta? Ez. Pixkat, erreka bazterretik ibili sarie dana jasotzen? Bai. Eta zikinkeri asko edo ez? Bai, asko. Beraz lan asko inda? Bai. Ondo pasado zebe bai, ezta? Bai. Keni lagunok elkartu eta Bergarako bazterrako beste leku batetik ikusti eta hori be politxe da, ezta? Bai. Beti guztikuok be, ibili sarie, erreka garbitzen, zela fanda? Oso ondo, sartu gara labe garaietan, gure kluban pare-pariar, da erreka ondua garbitzen joan gara, ona Santa Marin ondoraino, parkeraino. Piragoan zabitzien, gainera nola ez, urtero hartzen duzu parte, egitasmo honetan, eta, beti be, taldian babesa be, urtero, ezta? Bai, azkenian gehu asko ibiltzen hemen errekan, urak handitzen dianian eta goitxi berako bajadak itxeitu, eta erreka inguruan kaka asko ikusten da, orduan, holako egunetan eta batzeko aukeria ematen dozkuenian, kamioien errestasunakin eta guzti honekin eta nola ez, gu apunta bitzen gara beti. Pixka zailkatzen batutako dana eta banatzen, gero birziklatzea bintzat erresteko. Zer moduz ikusi duzu gaurko egitasmoa? Parte hartzia, errekia bera? Oso ondo, egitza esan hori, ostegunean ikusitza seguraldi eta erreka nola zetorren teko kezka geneka nola urtengo zan, baina azkenean igual ditza lagundu duzko, erreka jaldua eta aukera izan dugu bastante lan itxeko. Errekia garbitzu baina gero lagunekin bebai, edo jende berriz ezagutu duzu Bergarakua eta ondo pasatzen duzu. Eta ez botatzeko lurrera basuria eta zegero errekara doia. Zaindu errekak eta zaindu natura. Bergaran ere, hainbat eremutan izan dira erreka garbitzen, hemen seminarixuan Dabitze dana batzen, Arrasaten ere, berdin, hainbat eremutan banatu dira herritarrak eta, horrela joan da. Arrasaten oso ondo, Arrasate eta Bergar artean elorregin bai taldetxo batek kristolan hain dau. Aramaixon martxan hasi die behintzat, Eskoitza eta Txabaltan bai. Ikusitza errekia zela zeban deukiditxun zalantza guztiak azkenengo momentutan, baloazio positibo esango nuke, behintzat gauzatu doula eta aurre egin doula.